gaurko egune tentsu da, espektatibe asko dau, bai publikon aldetik, supongo, eta gure aldetik bai, no? Ja, betetzen dugun, esan gendu zen espektatibe horrek, ezta, da, ja, benetan gai hau hartzen duen, ganoraz. Orduan posik, lehenengoko erdi pase hau, oso harrera beruokin jau, bentsetu urretu dauzkun jentiak benetan eskertu dozku, zorin jun dozku olako gai arraro bat olan antzerki arazte arren. Eta, bueno, holan, entre tentsinu eta gogue, beldurrek eta naizek. Esango nauen prozesu oso naturala izen dela, bai alde batetik hasikera baten argi ikusi dulakon asko informatu behar ginela, eta informatu gara adiktu ezberdinekaz, edo Aulestin, Amoroton eta Monitxibarren beste diru laguntza bateri esker, udalbiltzari esker, egin joguz elkarrizketak eta egonaldizek eta orduen prozesu oso naturala izan da, eta gero ez du deskarta material askorik. Sortzen jukaren egin, da gero rezikleten jakin ju. Bai gintzela asko komplejizatu gure begiradie eukaliptuekiko. Eta hori guzan du traslada antzerki honetara, ez da? Exotikoago, venga, kanpotik zatoz, lan egarriz, hori da, ez dutxu inork ezagutzen, aprobetxa. Zuk ondo egiten badozu, zuk irabazten dozu, eta nik irabazten dut. Bizioa, peinat. Eta gero beste alde batetik prozesuek Durango kasokari esker haurek izan dizelakon lehengokuek esaten proiektu hau eta zuk, bai, no? Eurek emondozko lehenengoko baietza. Da horreri esker, esan duten moduen udalbiltzako diru laguntzu lortu genduen, iparraldeko beste diru laguntze bat, eta Bermioko dala azken momentuen sartunde babesle moduen. Eta orduen, hori dana gaur egungo perspektibatik behintzet Durango kasokari esker da. Eurekin izan da bien konfiantzie, hain gatazkatzu edan proiektu baten. Udalbiltzari esker, herri txiki askotan ningu lan hau eta gure idei da, segiti beste herri txiki askotan eitzen, ze justo da gai bet, zuzenien apelatzen dagoena, ez da, periferiako herrizeri eta herri txikitsuri. Da horretan herrizetan normalien ez dagoten olako areto handirik, olako hormeste foko gaz, soinu aparatuek, eta bar. Orduan argi ikusten gendun, guk erun behar gendule, behintzet argizen parte handi bet gugaz. Eta hortik etorzen gehizen bat ideie, jake paisajik sortzen gauzen, paisaje horrek luminikuk esan bidiez, eta egon bidozkuie, espazio ezberdinek, forma ezberdinek, historia ezberdinek, honekaz argizekaz. Oso berazgarrizia izango zen, jakitxie alde batetik eukalipturi buruz asko dakizen pertsoniek disfruteti, uste dut badauela maile bat non gauze asko, detaile asko aldauzela atrapa asko dakizenak. Bai beste alde batetik bai eserrez dakizenak edo gaitik urrun hau dauen pertsona batek konturatutie ze kompleju dan gai hau eta zemat punte dako zen, zemat hausnarketan bidi zen eukaliptuen inguruen, ezta? Eta horretarako, ibilbiderik oparuena gudu okitzie, alik eta herri gehizenetara heldu, hiri gehizenetara heldu, jaialdizetan, uste dut badakola, edo behintzat saiatu gara, emoten alde batetik nivel bat ambigu haue eta esango kontemporaneo haue antzerki moduen plaza ezberdinetan, jaialdizetan egon elitzateko, bai aldi berien lan asko inju errestuten eta gentiek edo nork ulertuteko moduen irisgarritasune bermatutie eta batez be ironia asko, humore asko, kritikotasun azido asko, gauze publiko aktibo bat guzan du, gudelakon publiko aktibe, batez be.